Ura da, gu gara. Norberari berea, ibaiaren legea. Emaria handitzea baino ez da ur goraldia. Ur goraldiak baina, behin edo behin gainezkatzeak eta uholdea sor ditzake. Ibaiak normalean azpian hartzen ez dituen lursaien behin-behineko urpetzea da uholdea. Goraldiak naturak berezkoak dituenez, geuri dagokigu horietara egokitzea. Arazoa ez da goraldia bera, zeuok ibaiaren bidean sartzen zaretenean dator arazoa. Ibai ekosistemari mesedegarri zaizkio uholdeak. Mendez mende, ibai ertzak eta labore lurrak ongarritu dituzte. Uholde berri bakoitzari esker, ibaia berregin eta berrindartzen da. Lurraldearen erabileran burutsu jokatu. Eta ibaiaren eremua aintzat hartu. Ibaiaren eremuak okupatuz gero, lehenago edo beranduago damutu egingo zaigu.